Zurdo berriz ere Ormabiko orain. Tira gozo gutxi, Ondo orain. Zurdoren sakea eramateko Muñoz. Ez baitzen pilota erraza. Ez da jartzen oain pausoa behan du bezala mandik. Ezkerrez oraingoa. Muñozek erantzun, ezkerrez berriz ere. Zurdo. Muñozi lana pilatzen ari zaio eta ezkerrez ez da eskuinez bezain gustora jokatzen ari. 6-9. Partidua hasieratik dira bizkaitarrak aurretik. Lehen da bizi 3 eta huts aurreratu dira, gero